Heldu da eguna! Zeiek esan ez oskudun ondala goita gozturte, taldia sortu ginean, gaur txupidazioa botatzeko goera aukimu goituala. Balkoietatik urte guetan, hainbat pertsona eta hainbat talde pasadire. Eta haute, bergarako horrizak erabakizadak, erragoi taldeak egotatzea txupidazioa. Guretako, herriak egotu dozkun aukera hau, Kristo noaria da. Eskerrik asko da nahi. Baina, erraldoi taldea, esan izango zuen be elbaziak enemen egotan. Zuen zarete gure zentzua. Irtetzen gainean kalera, animua, barrea, zuen zarete zire motorra. Horregatik, talde guztiak izanean, eskerrik asko erraldoi da zuen dako. Gainetan denen jokan danak ez gae, hainbat pertsona gaur taldekua, baina goita urtetan zehar, banak batzuk pasau da. Batzuk erraldiak eta hartzen, beste batzuk musika jotzen, beste batzuk dultzaineruak, beste batzuk aguntzen, eskerrak eman nahi dutzen danei. Eta danen, eta zu, noski. Eta danen artean lortu dugu, Bergarako erraldoi taldeak izen bat eukitzia Euskadi mailan. Eta beste aukera bat zabaldu nahi dut. Erraldoi taldeak talde ireki bada, danok inbitota zaete parte izateko. Eta igatean, txortetan egon da, sozio taldeak egikin, erraldoiekin. Han egiko zuen aukenean, probatzeko, eta bueno, nire zuen egiteko. Eta bukatzeko, bihar erraldoi eguna ospatuko dugu. Danok inbitota zaete, gurekin ondo pasatzera. Eta, bueno, hemen batzuk horrekin jaren, baina, zauzetatik behetoren dira batzuk. Beraz, ondo pasak eixetan, eskerrik asko Bergara, gora Bergarako erraldoi taldea, gora Internetzen, eta gora Betekate, gora!
hemen aldabenean, beti laguntzaile izan dituen, erraldoi taldeak. Izabere urte naiz, 25 urte horren amazpatzen. Zorionak eta txaurero bat eurentzat. Eta beste txaurero